erakutxiko ditu eurek duten lehentasunei aurre egiteko. Zeintzuk dira PNV-ren lehentasuna? Arratsaldeon, hemen Durangon gauz, Durangoko udalean, orain ezoiko bilkura bat ospatuko da, 5:00, gu bertan erabaki dugu parte sartzea, eta bertan ez dugu parte hartuko bi arrazoi garbirengatik. Alde batetik, formengatik, hau da, zelan heltzen jakun guri abisua, badakizue Mariano Rajoy kataratako legearen ondorioz remanenteetan dagoen dirua zor publikoa ordaintzeko erabiliko dela, Durangoko kasuan 8 milioi eurotaz hitz egiten ari gara, diru asko da, diru horrekin proiektu asko egin aldira, eta bertan PNV-k erabaki beharrean beste alderdiekin adostea zer burutu alden, zer egin alden diru horrekin, erabaki duena izan da, soeren bulegora joatea, beraiei deitu, bulego batean elkartu, eta bertan kromo aldaketa hori egitea hain ohituta daudena. Iruditzen jaku errespetu falta bat dela, bertan ikusten duguna proiektuak ez dira gure ustez inungo lehentasunekoak, ikusirik desjabetzak, ikusirik Etxebiden zenbat jente dagoen izena emanda, ikusita Durangoren krisiaren datuak, lotsagarriara deitzea 300.000 euroko diru aldarazpen bat egiteko, eta diru aldarazpen hori gainera zertarako eta IVA ordaintzeko, alde batetik uztailetik segitenean IVAren arazo hori, eta orain deitzen gaituzte abenduaren 12an. Beste alde batetik dietak ordaintzeko, zinegotzien dietak ordaintzeko. Nik uste dut hori baina lehentasun asko handiagoak daudela. Hori arrazoietako bat, eta bigarrena, gu izatez hartu genduenetik kargua Durangoko udalean, argi daukagu, Ezkerreko proiektua daukagu, Ezkerreko proiektu hori aurrera eramango dugu, eta bertara animatzen denarekin aurrera jarraituko dugu. Duela hilabete soerekin ere hitz egin genuen, beraiek ere etorri ziren, Ezkerreko proiektu hori aurkeztu genien, Ezkerreko proiektu horretan sinesten zutela esaten zuten, eta beraiekin batu ginen, eta gaur hemen aurkitzen gara ikusirik beraien jokoa zein den. Berriz ere, postorerik onenera hurbiltzarena. Hau da, 4 ogi apurrengatik, kasu honetan soek gure dituen 4 eskaintza ez direnak batere lehentasunekoak, eskaintza hoiengatik PNV-ri bere jokoa jarraituko dio. Horregatik, hemendik deia ere egiten diogu soeri, esanez, gu Ezkerreko bide hori jarraituko dugu egiten, beraiek zertan ari dira, zertan jolasten ari dira. Orain gurekin, orain ezkerreran zurbiltzen dira eta Ezkerreko kareta ataratzen dute, eta azkenean bulego batean sartzen dira PNV-rekin eta eskuinera pasatzen dute beraien jokoa eginez. Hori dela eta ez dugu parte hartuko. Bildu y Aralar estamos aquí en el Ayuntamiento ejerciendo nuestra responsabilidad política, la responsabilidad por la que nos eligieron la ciudadanía, pero hemos decidido no acudir al pleno de urgencia que ha convocado la alcaldesa de Durango, porque nos parece una pantomima y nos parece un teatro. En un momento en Durango de que hay cerca de 1.700 personas en paro, en el momento que hay 1.000 personas apuntadas en Etxebide reclamando el derecho a disfrutar de una vivienda, en un año en el que ha habido cerca de 20 desahucios en Durango, nos convoca a finales de año, cuando existen más de 8 millones en retenciones de crédito en partidas sin gastar, para gastar 300.000 euros en dietas para la corporación, en la subida del IVA que sabían desde agosto que se iba a producir, y en pagar obras que llevan 5 años en los presupuestos, que no son nada más que la consecuencia de una nefasta gestión por parte del PNV. Nos negamos a participar en esa pantomima, sentimos vergüenza ajena y por responsabilidad y por el respeto que le demos a la ciudadanía, nos negamos a participar en ese pleno.